Klixa modura definitzen dute zuzendariek komedia honen sugarra. Hau da, bikote harremanak egin eta desegiten dituen faktore multiple hori. Bizitza daukan misteriorik handiena da hori bikotea. Eta bikote barruan sartzen dien gezur guztiak, ez? Gezur gehien esan eta jasaten dituena Xabi da, Gorka Otxoak gorpuzten duen pertsonaia. Lehenengo gezur handiena berak botako du hiltzorian dagoen lagunari Mariari zeharo maiteminduta dagoela esaten dionean. Hori abia puntua, baina gezurrak bata bestearen atzetik datoz eta pertsonaia guztiak zipristintzen dituzte, nere abarne. Neska bat azkenean oso normala, gustatu zitzaidan asko buelta nola ematen duen alako batean, ez da, nola badirudina ez da azkenean. Ez? Hitzela festa. Nire pertsonajea bizirik dago eta soltero. Eta orduan zerbaiten bila dabil be. Aitor Mazok eta Patxo Telleriak elkarrekin zuzendu duten bigarren pelikula da. Aurrekoa bezala, Bingen Mendizabalen musikarekin lagunduta. Bypass. Bum, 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 bum. Barbara Goenagak, zinemaldiaren irekiera galako aurkezleak, pena bat bakarra dauka urtengo zinemaldiari buruz. Ezin iritsi nahi luken film guztiak ikustera. Eske oso pelikulana daude, Donostien, eta nahi gustatzen zait etortzea ikusle bezala, bai. Bypass zine aretoetan urriaren 11tik aurrera. Bai.